Maite Salea. Ni Maite Karla González dudikana Costa Lapita Ardoñez naiz, eta gaur bideo barri bat daukagu kanalean. 26 musu liburaren booktubera. Liburu honen idazlea Ana Michels da. Desklek argitaratu egin zuen eta dekoz 316 orrialde. Liburu honen itzultza Noa Ualde Caballero da. Intxun arretaz. Beda da liburuaren protagonista. Deko mutil lagun bat eta honek utzin gotxo eta orduen bera sentituko da oso txarto. Orduen bere lagunik onenak Melendak proposatu ingotxo erronka bat. Eta zeri buruz doa erronka? Ba bueno, bera musukatu inbida 26 bizidunekin. Abecedarioan bezala. Bueno, irakurriko txuet liburaren zati etxia. Etxia marken zare sozialak jarritzen ari du, eta obsesionatuta zagon pentsatzen zertan ibiliko ote den Mark une honetan. Zati honetan, azaltzen da Markek itzi indotxola bedai bikote moduen, eta bera dabilela bere atzetik obsesionatu. Nire ustez, 26 musu liburua da oso mendagarria, ze dau idatzite euskara batuan eta ikaseran, eta aldozu ikasi asko. Gero bebai asko guztoia eta ze pertsonaiak zelan dauzen idatzite, eta haien ekintzak eta iten dauzen gauzak. Eta horregaitik ba asko gomendatzen do. Ba nire adineko jendeai batez. Zenbakiak esan. 26. Asko entzutiarren eta emon like, arpiretu. Eta... Kizi esko? Un perrea duro? Un perrea duro! Irakurri, irakurri, liburua.